kantu extra. Hogei urte gauza bera kantatzen eta oraindik behar du letra. Uste duzunean dagoela bukatuta, mapatean iristen da despistea. Nire indar guztiek iroiuka esaten dute maidazu alpistea. Indazu albiristea, arestiren txistea. Indazu albiristea, ze itzulpen tristea. Arestian aipatu dudanez, arrautzo pilzizka mizka bat gure neuke, mendabelarrezko egoskin bero batekin. Fite otoi. Arruxeten uste saria, eluiarren uste zalbistea. Jokatzen dizut azaria, ez ez jakin zer den albiristea. Bere aurreko hitzak ere, ez aldu egiten enbarazu. Ez dut entenditzen bat ere, zer demonio da indazu. Baniri ez zait hainbesterako. Asi duk sindikatuko. Gure literatur korpusa pixka bat ezagutzea aski da jakiteko, Axularrek gero nidatzi dautzi zuela. Ea, jende penatuak, indazue albiriste, berri hon bat eman nahi derautzue. Etzaik zipitzik entenditzen, baki. Eta jakina da, arestik Axularren aditz sistema aztertu zuela, eta beraz guzti zulergarria da internazionala era horretara itzultzea. Artzak ezkiur pixka bat, esan nahi dudana da, ondo iruditzen zaidala bestera batera itzuli nahi izatea, baina ez arestirena egokia ez delako, proletarioen abestia izateko hizkuntza jasoegian itzuli zuelako baizik. Kama milak ez dik alterik egingo, baki. Indazu albiristea, arestiren txistea, indazu albiristea, ze itzulpen tristea. Indazu albiristea, arestiren txistea, indazu albiristea, ze itzulpen tristea.